Kaixo, arratsaldeon, nola danok ezin zaten konektatu, ingo deuna da, grabazio bat egingo deu, eta horrela denok katekiseko saioa ikusi ahal izango dezue. Bale? Oso ondo. Orduan, beti bezala, hasiko gea, gure aita kantatuaz. Bai? Gure aita, zero eta zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegu dezero. Ez gaitzatzu ziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Bueno, orduan gaurko saioa hasiko dugu. Bai? Gaur eta hurrengo egunean ingo ditugu bi saio egingo dugu. Bale? Eta orduan, gaia deu 7 sakramentuak. Zer dira sakramentuak? Guretzako. Sakramentuak dira ekintza batzuk edo keinu batzuk non Jesusekin elkartzen gara. Horien bitartez. Bai? Eta, zer dira keinuak? Keinuak izaten dira gestuak guk egiten ditugunak. Zerbait adierazteko, bai? Zuen bizitzan zer, adibidez, itzegin gabe ere, gauzak adierazi ditzazketzu, bai horrez? Maitasuna agertzeko, ze gestu egingo zenuten? Bai, bakatu. Horrelako bat? Bale. Postasuna, ze gestu egingo dezue, egin zuen posik, bati bat zinete bezala? Azerrea? Kopeta jarri kopeta iluna. Bai, ikusten dezue? Eta keinuik egin gabe ere, hitz egin gabe ere, adierazi ditzazkegu gauzak, bai? Eta bai, esan dizuet, liburua atea, bai? Barkatu ez dizuet esan, baina liburu atea eta okidea dezue, bale? Eta liburu atea, eta egingo den, 22. orrialde iriki, bai? Konforme iriki dezue, konforme begira, Begira, Isabelen nola jartzen dizuen irudia, 22. orrialdean. Hemen bihatzek seinalatuko izuet. Eskarreko irudio hobetan ze ikusten dezue? Zeurok izan? Neska mutiko batzuk, elkarri bakea ematen daude, bai? Seguru? Bueno. Orduan, Adamereko beste irudia. Ze ikusten dezue, begiratu? Neska mutiko batzuk, agur esaten, elkarrekin egon dira, arratzaldia pasaduen, eta bere etxera joteko agur esaten ari dira. Bai, oso ondo. Eta hemen, handa, ze sorpresa. Erregalo bat ematera izaien neskai. Ikusten dezue? Gesto bada erregalo ematia, eta bestea, neska sarpegi dauka. Arridura, postasuna, Beitu, sarpegi. Bai? Bueno... Urrengo hau. Marrazkia pasako dugu. Beitu. Zertan ari dira hauek? Handa, txampain kopa batekin topa egiten. Festa, edo gabona, edo ospakizun batek daude. Bai? Seguro? Bueno... Eta baina hemen behian, ze ikusten dezue? Neska mutiko batzuk, zertan nahi dira jolasten? Ikusten dezuen nola dira jolasten? Eskuekin? Bai? Bueno... Bale? Oie begiratu, poliki danak. Eta bai ikusten dezu hemen, karratu, txurikian. Hori, gaurko saioa bukatu ondoren, badakazue denbora, eta hemen marrazki bat egin. Zeuron eguneroko beste ekintzan batian, ospakizun bat, edo lagunekin zehoz egiten, amen,
marrazki batekin dakio. Datorren hilean astelehenean, erakutsiko diruzue. Konforme? Bai? Bale. Bai, pasako gero orduan, beti bezala, hori gure bizitzako pasartean, ez da, gure esperientzia. Eta bai, beti bezala, pasako gera Jesusen bizitzara. Bai? Ikusten dituzue, irudi. Irudi hauek ezaguna dituzue. Eskotan ikusi deu, eta biziko urtetikan. Eta orduan, ondio begiratuko du lehen da bizi. Zein daude hemen. Erdian ikusten duzue, Jesus dagoela, ez da? Eta zertan ari da. Ogila banatzen ari da. Eta hau nun egin zuen, eta noiz egin zuen. Azken afaia, bere lagunak, bere apostoluekin, hil baino lehenago, bai? Eta ekintza honekin, ze sakramentu ezarri zigun guri? Eukaristian sakramentua. Guk Eukaristian, ogila banatzen danean, zatituta banatzen dunean, apaisa, iten dunean, hor gogoratzen dugu. Jesusen azken afaria. Ados? Bale. Orduan, Adameneko irudi honetan, ze ikusten dugu? Jesus, guretan dago, eta hau, San Juan bataiatzen diaditzen dugu. Eta iritzezan, Jesusen izenian bataiatzen zituen inguruko jendia eta ikaslea. Eta Jesus nola izan zen gu bezalako persona bat. Behar nahi izan zuen behar bataiatua izatea. Orduan, hemen ezarri zion, bataioaren eukaristia. Eta hau izaten da, guk Jesusekin elkartzeko lagun izateko egiten dugun lehendabiziko sakramentua. Horren bitartez, kristau egiten gara eta sartzea ele izan. Bai? Ados. Eta hemen, ikusten dugu, Jesusei, apostolo bat edo, eskua sartzen dizkio, gainean. Esku horrek buruen gainean jartzen zen nahi duzan. Sakramentu hau da sendotza. Hori ingo dezuzuek pixkat ondillo itezaten nien. Baina horren nahi duzan, ekintza horren bitartez, espiritua, Jesusen espiritua, jangoikoaren espiritua gure gainean jartzea. Eta espiritu honen bitartez, ematen digu indarra eta adorea, kristau izaten jarraitzeko. Indar horren bitartez, guk kristau izaten jarraitzen dugu. Bai? Poliki ikusi ditugu hauek. Eta bai, kuadro honetan, begira, zure gurasuen laguntzekin, kuadro honetan, nik esango izuet zein dian 7 sakramentuak. Eta hor idatzi egin beharkoa dezue. Biduan hartuko dezue buruz. Eta nik esandakoak jarri eta idatzi. Konforme? Bale. Lehendabiziko sakramentua hau du, bataioa. Ikusten dezue, aurra, pilan aurrian, nola bataiatzen dute. Bai? Bigarren sakramentua izango deu, hemen jatzen du, konfesioa. Honek zen nahi du esan. Gutanok pekatu egiten dugu, gauzak gaizki egiten dugu, eta damutu egin behar. Beti, damutze bareak jainkoak beti barkatzen digu, baina behar zuzenean ez digu barkatzen. Apaizaren bitartez, barkamen eskaintzen digu. Bai? Hirugarren izango dugu eukaristia. Hau da, zuek aurten egingo dezuen sakramentu nagusia. Ikusten dezue, nola? Neska bat dagoen jauna hartzen. Urrengo izango dugu, laugarrena sendotza. Ikusten dezue, hemen txori bat, eta zuen irudi txiki batzuk, ezta? Eta horrek zer esaten du, esan dizutena. Indarra ematen digula, guk kristau izaten jarraitzeko.
Bai? Bueno, hemen ikusten den apezpikoa, apaiz gintza. Horrezen nahi du esan da, persona batzuk badaude, no? Jesusekin konprometitzen dira gure zerbitzura egoteko. Eta hori dira apaizak. Zumaian, zuegoan ezagutzen dezue, Pedro. Gure apaiza, gure parrokoa, Pedro dugu. Hemen ikusten dezue, eskontza. Horrezen nahi du esan, zuen gurasuok, adibidez, elkar maite dutelako, konpromiso hartu zuten, bizitzan zehar elkarrekin bizi, eta elkarrek zuei, elkarrekin maitasuna eta bizitza adierazteko. Eta hemen, zazpigarrengo hau, ez dakit ikusten dezuen ondo, gaixoen oliodura. Horrek zen nahi du esan. Persona bat gaixori dagoenean, askotan gertatzen da oso gaixori daudenean, apaizakuten da, eta emateio, berenka olio berezi batzukin, eta beste gauza batzukin, berenkapen berezi bat, pakian hiltzeko. Jangoikoaren pakien hiltzeko. Bai? Orduan, karratu horretan, nik esan dizueten izen hauek idatzi. Izen buruak idatzita nahikoa da. Bale? Berriro errepikatuko dut. Bai? Bat, bataioa. Bi, konfesioa edo barkamena. 3, eukaristia. 4, sendotza. 5, apaiz gintza. 6, eskontza. Eta 7, gaixoen oliodura. Eta gaurko saioa, gaurkoz honengoz, bukatu ingo deu, eta jo datorren astien ingo deu, bigarren saioa. Pistak gehiago begiratuaz bakoitza. Bai? Eta gaur bukatzeko orduan, Ama Virginiari ingo dugu kantu. Zibitzi zaizue? Eta horrela balio digu baita ere, gure mesetarako ensaio txiki bat bezala balioko dugu. Konforme? Bueno, kantu ingo dugu Ama Virginiari, bale? Ama maite Maria, egiguzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Agur, eta horren arte. Agur guapaz.